Goizeko 8:35, energia arloa da azken boladako auzi garrantzitsuena, ez bada garrantzitsuenetakoa. Egia esatera beti izan da, baina bizi ditugun garai makurrek eragin dute behar bada horri lupaz tematiago begiratzea. Ariketa hori egin du azken hilabetetan EH Bilduk, eta konferentzia politiko modura eman diote lanketari forma Hego Euskal Herrirako estrategia energetikoa aurkeztuta. Mikel Otero, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, larun bateko konferentzian esan zuen Arnaldotegi koordinatzaile orokorrak, aldaketak etorri badatozela, kontua edo afera dela nork egiten duen noren intereserako, gaur-gaurkoz nor ari da noren interesetan? Bueno, ikusten ari garena da transizio energetikoa neurri batean abiatuta dagoela, behar den azelerazioekin ez badator ere, baina ikusten dugu nola, bueno, edapen berrizta harri baterako hainbat proposamen etortzen ari direla, eskala hondiko proiektu desberdinen baitan, eta ikusten dugu nola hainbat enpresa hondi, hainbat agente desberdin inbertsio funtsek bultzatuta badatu zela, eta nola baitere, bueno, gure lurralde ere orrialde zuri bat izango balit bezala, beraien negozioetarako erabiltzen ari direla, ezta? Eta askotan hor mugimendu espekulatzaileak ikusten ditugu. Beraz, bueno, eskala txikian hainbat proiektu herritar eta martxan jartzen ari baldin bagara ere, ba ikusten dugu beste eskala batzuetan, interes desberdinetako proiektu asko dauzkagula gainean, eta oso modu desordenatuan etortzen ari direla zekira. Berez planteatzen duzuen ariketa esango dugu ez dela nola nahikoa, azkenean balore aldaketa delako funtsian eskatzen ari zaretena, irautzen artean kolosalena, olaxe aipatu zuen Arnaldotegik larun batean, egun badaude baldintzak irautza horretarako? Bueno, uste dugu baldintzak sortu behar direla, ez da? Gaur egun, kontsumo izugarri, energetiko kontsumo izugarri altuak dituen jendarte baten baitan, eta sistema sozial eta produktibo baten baitan gaude, eta oso argi ikusten duguna da, trantsizio energetikoa ez dela gaur egun ditugun izugarrizko kontsumo horiek ordezkatzea, baizik eta, gure beharrak askoz ere modu efizienteagoan eta energia gutxiago kontsumituz asebetetzea, ez da. Zer gertatzen da, horrek sekulako aldaketak eskatuko dituela, arlo guztietan, eta baita ere, gure eguneroko ohituretan eta egiteko moduetan, eta bar, ez da, eta hor, zaitasunak aurre ikusten ditugu, nolabait ere, aldaketak egiteko erresistentzia badaudelako, egon badaudelako eta egongo direlako, ez da, egin beharko den esfortzua, ez da nola nahikoa, eta baldintzaiek sortu beharko ditugu denon artean. Uste dugu ez dagoela beste remediorik, ez da hori da esaten dugun beste gauzetako bat, ez da remediorik, hau egin beharreko prozesu bat da, eta gauden krisi ekologikoaren aurrean ezin dugu pentsatu ez soluzio magikorik egongo denik, ez eta beste aldera begiratzeagatik gauza konponduko direnik. Beraz, heldu behar diogu. Berala sakonduko dugu proposatzen dituzuen aldaketa horietan, baina argitu dezagun kontu bat, zuek azkenean lantresna bat osatu duzuela diozuelako, lantresna, zer esan nahi du horrek? Bueno, esan nahi du, ikusten ari ginela, energia arloan, hainbat hausnarketa estrategiko falta zirela, ezta? Ze azkenean, guztiok ari gara hitz egiten krisi ekologikoaz, krisi energetikoaz, eta bar, baina nolait ere, Euskal Herrian gure modura egiteko herramienta edo printzipio batzuk behar genituela ikusten genituen, ez da. Zentzu horretan da lan tresna bat, ez da. Ez da planifikazio zehatz bat, hemen aldatu beharko diren gauza guztien inguruan xehetasunak ematen dituena, nahiz eta gauza asko apuntatzen dira, norabide asko apuntatzen dira, baina, lan tresna bat da, ezartzen dituelako nolabait ere oinarrizko printzipioak gure artean ditugun aldaketa handi hauek nola ordatu, nola ikusi, nola landu eta ze helburu jartzen dizkiogun
transizio energetiko eta ekologikoari. Zentzu horretan da lantrasna bat, eta da lantrasna bat jartzen dugula lehenengo eta behin Euskal Herria Bilduko komunitate politiko osoaren eskuetan, hausnartu dezan esandakoaren inguruan ekarpenak egin ditzan, ze hausnarketa hauek sozializatu behar dira eta ekarpena jaso behar dituzte, eta gero baita ere beste agente politiko, sozial eta barrei eskaintzeko eta beraiekin hausnartzeko pentsatu dago baita ere. Euskal eredu bate eratzea edo sortzea plantatzen duzue azkenean, zein ezaugarri izan beharko lituzke horrek? Bueno, arlo desberdinetarako eredua planteatzen dugu, eta, bueno, nik azpimarratuko dituzke bi kontu, ez da, bat, autosuficientzia edo autornidura konektatuaren idea, nolabait ere, etorkizuneko behar energetikoak asetzen diren, gertutik, gerturako eskaletatik hasita. Hau da, uste dugu, lehendabizi, bai norbanakoak, bai bakoitza bere herrian pentsatu behar duela, zer eta nola konsumitzen duen, eta zer aukera dituen, eraten berriztagarri bat egiteko, eta gero, hori eskalaz eskala, gero eskualdera, gero herrialdera, gero nazio mailera eman behar da, nola baitere, behitik gora sortutako transizio energetiko bat bultzatu behar dugu, eta gero beste alde batetik, azpimarra jarriko genuke baita ere, nolabait ere, eredu demokratiko baten alde egiten dugula, ezta? Nolabait ere, energiak gure ustez berezkoa duen funtzio sozial bat betetzeko parada behar duela, ezta? Ezta ez gaur egun, nolabait ere, beste edozein salgai bezala zikuntutan hartu behar da, energia aurre baldintza bat behar dela gure gure aktibitate sozial eta produktibo guztia egiteko, ezta? Horregatik esaten duguna da, demokratiko batean bitartez, energiaren funtzio sozial hori bermatu behar dela. Hau da, gertutik gertura kontsumitzen dela, hau da, gure eguneroko behar izanak asetzen dituela, prezio justu batean eskuratzen dela, eta edapen berriztagarria egiten denean, nolabait ere, mekanismoak ezarri behar ditugula, funtzio sozial hori, instalazio berriztagarrien bizitza osoan ezartzen dizkiogun helburu sozial horiek betetzen jarraitzeko, ezta? Beraz, autohorniduraren bila goaz eta modu demokratiko batean goaz. Hori dira bi elementu nagusienak esango nuke. Elementu horietara heltzeko edo nola pentsatzen dute egoeraren irakurketa bat edo egingo zenutela, ez dakit egungo ongizate eta produkzio eredua kontutan hartuta, nolakoa esango zenuke dela gure gizartea, zein aholgune ditu ikuspegi horretatik? Bueno, alde energetikori begiratzen bali badiogu, nahiko argia da diagnostiko, ezta, oso kontsumo altua ditugu, kanpo energiaren menpekotasuna izugarria da, 1985 gora, baliabide fosilekikoa ere oso handia, 1980 inguruan, eta energia berriztagarrien edapena, ez da izan nahikoa azken urtetan, ezta, hori arlo energetikoari begira. Arlo sozioproduktibo osoari begiratzen baldin badiogu, argi ikusten dugu, nola baduen elementu batzuk hemen, oso energia kontsumitzailea direna, adibidez, garraioarekin sekulako arazoa daukagu, ezta? Gure kontsumo energetikoa 42% bai gu eta bai gauzak mugitzen erabiltzen dugu, eta ikusten da nolabait ere, gertutasuneko ekonomia batetara joan behar dugula, ezta? Garraioa ikusten dut kezka lekun nagusia dela, eta beste alde batetik materialen egiten dugun erabilpena, ezta? Ziklo oso irekia da, gure ekonomia oso ziklo irekia da, horrek esan nahi du kanpotik material eta energia pila bat ekartzen dugula, erabil asko ekartzen dugu, eta gainera kanpo material eta energiaren menpekotasuna handia daukagu, eta gure ehun sozioproduktibo horretan nolabait ere giseritzen ditugu material guzti horiek, eta gero hondakin izugarrizko pila sortzen dugu, eta horietako asko CO2 moduan atmosferara joaten dira, baita ere isuri edo hondakin likido eta solidoak noski sortzen ditugu, beraz ekonomiaren nolabait ere gerturatze bat alde batetik,
eta zirkularizazio bat edo gauzak, materialak eta energia gehiago aprobetxatu eta berraprobetxatzeko behar izugarri handia daukagu. Horra aipatzen duzu, azkenean irtenbidea egon badagoela, kontatzen ari zaren bezala, gure lurraldean bilatu berditugula nola baitere alternatibak, eta nola baita energia kontsumoaren murrizketa ere bai, lentsago bi elementu ere aipatzen zen izkigun, autohornidura eta eredu demokratikoarena, baina hori nola egiten da, ez dakit, adibide praktikoren bate jarrita errezago lertu dezakegun? Bueno, guk ikusten duguna da, ba hori baliabide fosilen tainarritutako sistema energetiko batean gaudela, eta gero baliabide fosiliak ez ditugunez ekoizten bat dena kanpotik ekarri behar da, ezta. Ikusten dugu baita ere, gure herriak, Euskal Herriak, badituela potentzial batzuk, hori guztia aztertu dugu, eta ikusten dugu nola bai fotovoltaikoa, bai eolikoa, bai biomasa, bai geotermia, eta bar erabiltzen, lortu ditzakegula ba, autohornidura tasa batzuk igotzea ba, asko, esango nuke, ez? Gaur eguneko 14tik proposatzen dugu, izan ere, ba, 2025. urtera, ba, kontsumitutako energiaren 30% edo bertan ekoiztea. Beraz, potentziala badago, eta hori nola egin izango litzateke erronka, ezta? Eta, bueno, herri askotan hausnarketak abiatu dira, estrategia proposatu dira, plangintzak egiten ari dira, eta hainbat proiektu martxan jartzen ari dira, edo ari gara, ezta? Baina, iruditzen zaigu, eskala jauzi bat ere egin behar dela, eta beste tamainako proiektu batzuk ere abian jarri behar direla, batzuk ari dira jartzen edo proposatzen, eta hor ere eredu demokratizatzaile baten bitartez ba, aukerak ikusten ditugula. Baina guzti hau argi ikusten dugu bestalde, ba, kontsumo energetikoak asko murriztu ezean ez dela posible izango, ba, bueno, mugak daudelako, gure lurraldeak mugak dituelako, mundu mailan ba, baliabide transizioa egiteko baliabideen inguruan ere, arazoak egon daitezkelako, ba, gaur egungo kontsumoekin jarraitzeko. Beraz, gure lurraldeari ba, duen potentziala nolabait ere, ba, zuku bat atera behar diegu, baina beti ere kontuten ukita, kontsumak murriztu behar ditugula. Aipatu dituzun adibideen artean, ez? Sistema ezberdinak egon daitezke, aipatu zu geotermia, eolikoa izan daiteke, fotovoltaikoa ere bai, guztiak beharko ditugu, ez dakit, ataka honetatik ateratzeko, edo ez dakit, badago, bateren bat soberan, esan nahi dute energia fosilez aparte. Bai, argi dagoena da, energia fosiliek ekuazio energetiko etapo utzi garrutela, larrialdi klimatikoaren lehen dabiziko eragilea edo agentea direlako, ez da. Hausnarketa bat egiten da, energia nuklearraren inguruan baita ere, bueno, jende asko, irten bide nuklearra ere proposatzen ari delako, ez da, guk uste dugu, hor deskarte bat argi bat egin behar dugula, alde batetik Euskal Herriak politikoki ba, oso argi duelako aspalditik, baino gero teknikoki ere azterketa bat egin dugu, teknologia, eta ikusten dugu, ba, izten bide nuklearra ez dela praktikoa, ez urte asko beharko lituzkela martxan jartzeko, oso garesti izango litzatekelako, eta beste energia sistema, energia teknologia batzuentzako diru hori behar dugulako, eta gainera, bueno, gero hondakinekin eta bar, arazo bat dagoelako, ez da. Beraz, energia berriztagarri 100% izango den etorkizuneko sistema energetiko baten alde egiten dugu. Eta hor, egia da, ba, teknologia desberdinei paper desberdina egozten diegula, ze orain arte egindako azterketetan, ba, ikusten da, badaudela, nolabait ere, bi teknologiak, ba, azkunde potentzial oso handia dutenak, eta horiek fotovoltaikoa eta eolikoa dira, eta gero beste batzuk, naiz eta aukera batzuk eman, izan hidraulikoa, izan geotermia, izan biomasa, guztien batura horrek ere, ba azkunde gaitasuna mugatua duela. Horregatik egiten duguna da, nolabait ere, proposamen bat, non, hiru erenetan edo banatu ditugu, ba, etorkizuneko ekoizpen posibleak, eta eren bat eolikoari ematen diogu, eren bat fotovoltaikoari, eta beste eren bat beste teknologia guztiei.
Aipatu duzu nuklearrak nolabait ere deskarte horretan edo sartuko zenituzketela, eta oraintxe aipatu duzu neoliko orain gutxira arte ere sartzen zen deskarte horretan, baina egia da, ba, Statkraft enpresa norbegiarrak egin duen proposamena tarteko, nolabait ere ez dakit paradigma berri bat edo eztabaida berri bat zabaldu den horretan, ez dakit kasu honetan diote, Statkraftek egindako proposamenari lotuta, horrelakoek bezalakoek lekua izango luketen zuek egindako proposamen honetan. Bueno, Statkraften proiektuekin ikusi behar da nola definitzen joaten den, ezta? Guk uste duguna, eta askotan esan dugu, da, bereik eskaintza bat egin dutela, hau da, ba, nola baitere, ireki direla, ba, proiektu horren jabetzan, ba, jente desberdinak, jente publikoak, herritarrak, ba, gertuko enpresak eta bar sartzeko aukera egongo litzatekeela, eta horregatik esan dugu, ba, bueno, hori aztertzeko moduko eskaintza badela, eta ikusiko da ea definitzen den, ba, guk proposatzen ditugun eskematan eta estrategiatan, ezta. Hau da, guk esaten duguna da eskala handia ere demokratizatu behar dela, eskala handiak ere aipaturiko energiaren funtzio sozial hori bermatu behar duela, ba, prezioak merkatu, gertutik gerturako ekoizpen bat egin, gertuko beharretarako pentsatu eta diseinatua egotea, eta bar, azkenean, ba, proiektu berri hauek izan Statkraftekoak edo izan beste enpresa batekoak, ba, guk proposatzen dugun, ba, eredu horretatik gertu edo oso gertu baldin badaude, uste dugu, ba, bidea edo ibilbidea izan dezaketela Euskal Herrian. Bukatze aldera, aipatu dugu nahiko hasieran, bueno, tresna irekin moduko bat ere badela osatu duzuen hau, eta kontatu diguzuez, nahi duzuela nola baitere noskia Eh Bilduren komunitatearekin landu, eta baita ere kanpokoak izan daitezken agente politiko eta sozialekin. Ez dakit, nor nahiko zenuketen ikusi aipatzen duzuen, ez dakit, aliantza handi honetan edo? Hemen, bai, noski, egiten den hausnarketa da, hemen egin behar diren aldaketak eta eraldaketak hain handiak, hain sakunak eta hain arnaz luzekoak direla, uste dugula, aliantza zabalak bilatu behar ditugula, ba, gutxieneko oinarri batzuk jartzen, eta ez nora ezean jarraitzea, ba, orain arte, ba, gintean ditugun alderdiek ekarri gaituzten bezala, ezta? Hau da, adostu ditzagun gutxieneko batzuk ze behar dugun, ze eskalatan behar dugun, ze eredukin egin behar dugun, eta zentzu horretan gu irekia gaude edonorekin hitz egiteko, dagoeneko kontaktuak hasiak dira, eta ikusi behar dugu orain ean oraino irekitzen dugun, eta alderri politiko ez ere ari naiz hitz egiten. Kontutan euki behar dugu, adibidez, datorren urtean, ba, aldaketa klimatikoaren eta transizio energetikoaren legea etortzekoa dela Eusko Legebiltzarrera, adibidez, ezta. Eta uste dugu, ba, guk hemen egiten dugun proposamenetako batzuk, ba, nola ere hor islada bat izan dezaketela, ezta. Hau, edo egiten da, ba, nolabait ere, ba, kontsentsu minimo batzuekin, edo oso zaila izango da, tentazio asko egon daiteke energiaren inguruan etorriko diren eztabaidak, eztabaidak egongo dira, ba, erabiltzeko, ba politikaren epe motzeko ikamika horietarako, ezta, hor tentazio bat ikusten da, ikusten dugu, bueno, ba, azken hilabetetan egon diren albeste energetikoetan, ba, hainbat nola ari diren, ba, bueno, ba, bultzatzen edo auspotzen hainbat polemika, eta uste dugu bidea beste bat dela, ez da, bidea ahalik eta neurri handienean kontsentsu arena dela, elkarrizketa arena dela, eta bueno, eta gauza puntualetan, ba, akordio zabalena dela, eta guk hori bilatuko dugu noski. Eta hau da, nola baiterek, guk eztabaida horretarako jartzen dugun oinarri horien baitan eztabaida horiek emateko. Bueno, esan dugu abia puntuan, bolo-bolo dabilen auzia dela trantsizio energetikoarena, beraz, gertutik jarraituko dugu, kasu honetan Eh Bilduk egiten duen proposamena, zein beste eremu batzuetatik etorri daitekena ere bai. Mikel Otero, eskertzen dizugu gaur gurekin egon izana. Urrengora arte. Bale, zuei, nire zen arte.